eguerdian, hemen bildu gara, udal plazan, gaur Iruñeko udalak eztabaidatuko duelako, ahora 1.420 orain ekimenak aurkeztutako mozioa. Azaroan esan genuen bezala, 1.080 orain dinamikak, mozio desberdinak aurkeztuko zituen Nafarroako udal desberdinetan, udalek ere 1.080 euroko pentsio minimoaren aldeko aldarrikapen honekin bat egiteko. Gaurkoan Iruñeko udalean eztabaidatuko da mozio hau, eta beraz gaur hemen bildu gara pixkat presioa egiteko Iruñeko udalean ere baiezkoa ateratzeko.